Laguno ongi etorri Lastotxapelen kanalera, ongi etorri Total War Warhammer 3 eta ongi etorri izetaren kanpaina. Honetara, Kenry soilik geratzen zaigu edo biznesan moduan etxaila sortaturik. Gaude eta ez daukagu ez da armada bat sortzeko aukerarik izatea. Zehatzen garenean, zerkatzen gaituzte eta horrekin sonartu adapatu. To war for Netikara! Kill them. Is mine. Armada bat sortu. Eta honen digezin dugu esan gehiago. Bi armada daude, armada dago. Only Korn commands me. Gauza da, egualdean dagoagula Manfred. Eta iparraldean daukagula Skarbran, beraz, baitzan bartu dugu apur bat. Ea zer gertatzen dut, bere, txanda pasi bartu dugu. Erabakitzen duten egitea. Badiru dutxiko gaituztela armada herri bat sortzen. For it is a privilege to be in my presence. Juerga dago. Vale. Dut asko irengo duenik, baina beno. Saiatuko gara. Urran Mantikul. You are in the court of a king. Carve and cross me, and your spine will meet my meat hook. Ezin dugu jau egin armada berri bat sortzez aparte. Hemen Volkma. Eta armada gehiago. Eta bitartan gu hemen armada bat egiten zaiatzen. You tempt my wrath. Ez dakit zin, bai. Genbrien defentsak oso txarrak ere ez dira.
saiatu gaitezke numaz gure ganatz. I rule everything. Horra da. King of kings. Vale, horrengo izan dugu den. Never. Manfred eta bestea. Ez dakit baten kontra iraun algo duenik. You have the attention of the Imperium. Hala. Beste bat egin gudan. Ez da bat ere betzen. Hor gaina ipotxak. Eurekin ez gaude gudan. Citra rules. Permission granted. We rest. Citra is desiccated. Eta diru askorik ere ez dugu irabazten. Badirudi nire bi ez direla etorrenak. Ezin dugu nomaz gure ganatu ez dauko ulako dirurik. Only slaves worry about it. Eta hauek eusten daudelako. Manfred ez dakit non dago. Zanda pasarri bere.
Scarbra. Falta zitzaiguna. Citra does not serve. Bow! Your king enters. Starve Ratsos only corn. Añadiru galtzen ari gara. Gainera agian galtzen dugu. Nahikoerik ez dugulako izan. You have the attention of the imperishable. Ez. Citra the imperishable. King of kings. Drogas. We withdraw. Ez. Arresiak dauzkagu, berak erasotzea nahi badu. Gaina ez egu komeni. Arresia dauzkagu, ezta?
Ah. Bueno, skin bat izango denez, jokatuko dugu. Bueno. Esperientzia gehiago, txakurrak, furiak, eskarban bakarrik zuntzitor gaitu guztia. Jote, ez dauzkagu arresiak. Vale, arresirik gabe. Oso ondo. Bueno, nireak bintzat desagertu bat borrok egingo dute zildakoak direlako.
Citra rules. Unrasu. Arroekin ez dakiz egin modua. Dute asko iraungo. Osa tetzandi. Zer baino beto bada. Unrasu.
Setra the imperishable. Agreed. My orders. Legions, forward. Strike. As it should. A ver. Chida zuen mugitzen, tío. Nancha. Vale, ya se luego. Hiru unitate galdu ditu. Baina, bueno, berlana ondo egin dut. Eskerrak arresiak genituela. Ojo, ez eman gorde... Ba, berdin du.
Bi lantzari beharko ditugu. Nahi eta nahi ez. Ezin dugu numaz oraingoz gure ganatu dirurik ez daukagulako. Ezkerrak kornerekin erasotzeko behar izan hori duela. Eskerrak arkularia jarri ditugu hauen kontra. Desagertzen direlako behin liderazoa jaisten dean nahiko txeja eta jarri ditugu harri jaurtitzailea eta agian infanteriaren kontra hobekiago funtzionatzen duten gerlariak hauen kontra. Garrantzitsua izan da eta dorren zer hori ere garrantzitsua izan da. Heroi bat agian barko genuke. Hainbesteko ezebar ditugu eta dirua. Eskerrak zenbait unitate doainik ateratzen zaizkigula. Unitate pila bat aldo ditugu. I have no use for these. Indarrez besteako baina indartsuago daude. Konde vampiroen konde nesako nuke gehiago sufrituko genukele eta agian ez genukele irasiko. Urak ere ez direlako erretiratzen. Lortu dugu
for your king. Jadi Canda passa. Espero dut besteek eskarpran zauritu dugulako bere aukerak aprobetxatzea. Andri aliatuena da. My calm, fellow sovereign of undeath. Ez. Blood! Open the liber mortis. Eternal King! Arram. Bueno, defentsak nahiko ikutuak daude, baina bizi iraun genezake. Gramante bat, vale. Txanda pasa. Come before greatness. It is normal. Bueno, vale. Nahiz borrokorretan sartuko.
Only slaves worry about it. This is Cetras, Vale. King of Kings. Never yield. The Empire's foes. I am Volkmar. Attend your king, slave. By the Heldenhammer. Okei, askarik ez dauzkago. Meat ritual. A ver. I will not forsake my honor. Hortik dau. No one tells a tyrant what to do. Orduan Volkmar non dau. I obey only the great Maw. Johan suelen direz da ahí. Citra does not serve. Txanda pasa. Bale lagunok, hau hemen utxingo dugu, Kenrik behintzat apur bat gehiago bizi iraundu, numaz berreskuratu dugu, eta pentsatu behar dugu kontu handiz egin beharko genuke. Hemen lortu behar ditugu gure armada berreskuratzea. Espaziago itxaron. Eta agian Kenrin egin beharko genuke. Do not challenge me! Vale. Awake! Torri onantza. Legions, arise!
Bale, eta orain bai. Ba, mi esker zuzenotik pasatu zareten guztioi, bizira dugu eskerrak ziak izan ditugula. Eta deabruak akatu ditugula nahiko. Erraz ere ez nuke izango arbularia garrantzitsuak izan dira, eta horrengoan gehiago,